Denok entzun dugu askotan Hobbit hitza. Eta hoietako... Zuek, zer egiten duzu hemen, zuek? A ber, hau kontzertu bat da, oso zeriba, mesedez. Bitu, zelan dago? Zelan zer? Ezin duzu ema, ostu orain. A ber, leire. Orain margotu. A ber, ze ordu den? A ber. Lanerako ordua. Bai, gu lanean gaude. Oso lan polita da, eta ez dakitia... Musika egiten. Musika egin, bai, musika. Bai, maestro, ez duzu? Bai, noski. Maestro, ez duzu zeo zer izango hauek biek egiteko? Baitu, hau da atrila eta hemen, baitu. Bai, zuek jotzeko. Baitu, hemen daude notak eta partitura eta hori. Bueno, ingozu ezer. Ingozu ezer. Orain dela aspaldi. Bale, zuek saiatu ia. Hori, ekarri duzu, hori tresna oso interesgarria da, bai. Oso interesgarria. Zigur zaude zer egingo dutela.
Bai, azkenean tokatzen zen lana egin dute, oso ondo, bai. Beno, esaten nuen moduan, denok entzun dugu askotan Hobbit hitza. Eta horietoko bat imaginatu ere egin dugu. Altuera ertainekoak, oin handi eta iletsuak, beti doa soinutzik, belarriak zorrotz samarrak, lodikoteak dira, aurpegi borobila eta nahiko tripontziak, asko gustatzen baizaie jan edana. Izan ere egunean 6 otordu oparo egiten dituzte, garagardo asko edaten dute eta pipan erre ohi dute. Tolkienek idatzi zuen moduan, Hobbitak gure senitartekoak dira. Gutako batek belarri zorrotz samarrak baldin baditu, badakigu zergati den. Baina hitz egin dezakegun beti Hobbitak ikusiaz batera entzuten den doinuari buruz. Howard Roker konposatu zuen Eraztun jauna pelikularen soinu bandarako, pieza honen bidez egileak bake sentimenduak burura ekartzeko asmoa du. Trilogiaren doinua alaienetakoa bada, nekazari giroko doinu maitagarriekin.